C3 linea guztiz beharrezkoa da Arrigorriagan. Ezinbesteko zerbitzua da. Daramaguia hainbat denbora zerbitzu honek ez duela funtzionatu behar zuen moduan. Argi dago zer dauden murrizketak, argi dago dauden maiztasunak ere ez direla errespetatzen eta jendea haserre dago. Gure helburua bakarrik da zerbitzu hori ondo funtzionatze eta gure esku dagoen guztia egingo dugu zerbitzu hori ondo funtzionatzeko eta gure herritarrek zerbitzu hori disfrutatzeko behar den moduan. Premiazkoa da oinarrizko gai hauetan jardutea. Zerbitzu puntual eta fidagarria bermatzea. Azpiegituretan eta mantentze lanetan inbertsioa handitzea. Gau-jaia gaueko zerbitzua asteburu guztietan berreskuratzea. Geltokietan eta trenetan irisgarritasun unibertsala bermatzea. Material moderno, eroso eta irisgarria txertatzea. Apeadero eta geltokietako segurtasuna hobetzea, hiri inguruetan zarataren aurkako neurriak ezartzea eta trenetan eta geltoki nagusietan komunak jartzea. Izan ere, garraio publiko duina ez da luxu bat, eskubide bat da. Eta gaur egun zerbitzu honek ez die herritarren beharrei erantzuten. Horregatik argi utzi nahi dugu, agerraldi hau ez dela keinu puntual bat. Denboran zehar iraungo duen dinamika baten hasiera da. EH Bildutik estrategia integral bat bultzatuko dugu esparru guztietan, maila instituzionaletan, udaletan, batzar nagusietan, Eusko Legebiltzarrean eta Madrilen jardungo dugu. Erakunde bakoitza, presio eta konponbiderako tresna aktibo bihurtzeko helburuarekin. Izan ere, dagoeneko hasi gara lanean. C3 linean dauden abiadura murrizketei buruzko galderak erregistratu ditugu, baita trenbide inguruneetako puntu arriskutsuak identifikatu eta konpontzeko proposamenak ere. Baina lan hau ez da erakundetara mugatuko. Kalean ere egingo dugu, herritarrekin batera. Mobilizazio soziala sustatuz. Arazo hau, eztabaida publikoaren erdigunean kokatu behar delako eta benetako aldaketak aktibazio sozialaren eta presio instituzionalaren bidez bakarrik etorri direlako. Gure helburu argia da, C3 linea etorkizuneko anbizioa izango duen zerbitzu duin, fidagarri eta kalitatezkoa bihurtzea. Ezin dugulako aldiriko tren zerbitzua hiltzen utzi, mugikortasuna eskubide bat delako, ez privilegio bat. Eta Aiaraldeak eta Hego Uribek merezi duten, mailako garraio publikoa behar dutelako. Ez dugu onartuko mugikortasunaren arloan bigarren mailako eskualdeak izatea. Gaur hemen gaude, Hego Uribe eta Aiaraldeako milaka herritarrei eragiten dien arazo bati ahotsa jartzeko. Renferen C3 lineako egoera kezkagarria hain zuzen. Hau funtsezko zerbitzu bat da, baina hobetu beharrean gero eta okerrago dago eta egoera jasanezina bilakatu da.